Kaixo, Ainara Jainaga naiz eta bideo txiki honen bidez egindako lana azaldu nahi dizuet. Matematika alorra lantzeko debetzeko laugarren mailan antolatu dut lan hau eta analiziaren blokearen barnean oinarrizko funtzioak deritzon gaia landu dut. Funtzioak irudikatuta ikusteak ikasleei ikuspegi espaziala lantzen laguntzen die eta baita ere funtzioak eta dagozkio grafikak aztertzen ere. Funtzioak aztertzerako orduan, lau funtzio mota landu ditu: lineala, zuzena, kuadratiboa, parabola, irrazionala, errokarratua eta irrazionala, hiperbola. Esan behar badaukat, funtzio guztietan irristagailuak sortu ditudala, zorrela ikasleek nahi aldituzten proba guztiak egin aldituzte eta horrean konturatzen dira zelan aldatzen diren funtzioak eta baita ere bere grafikoak parametro horiek aldatuz. Orain, GeoGebrako kuaderno hori azalduko dizuet apur bat irudien bidez. Funtzio linealan eta kuadratiboan lehenengo agertzen diren gauzak dira zer den funtzio lineal hori, gero funtzio lineal horrekin lotutako ariketak eta gero ariketa horiek zelan dauden ebatzita. Eta funtzio kuadratiboan berdina. Funtzio kuadratiboa parabola, ariketak eta gero ariketa horiek ebatzita. Azalpen bezala bat erakutsiko dizuet. Ariketak egiten dena da ariketa horien plantamendua eta gero ariketa horiek zelan dauden ebatzita edo beste modu batera soluzioak zelan aztertuta dauden. Eta berdina egiten dugu, atzeraz baldin bagoaz, bai funtzio kuadratiboan, zer den funtzio kuadratibo hori, zeintzuk diren funtzio kuadratibo horren, baldin badoa, ariketak, eta funtzio kuadratiboaren ariketa ebatziak. Funtzio irrazionala eta irrazionala lantzen hasten dira ikasleak eta konturatu behar dira zelako influentzia duten parametroiek eta guzti hori irrezgailuen bitartez. Eta hemen ikusten da zelan planteatu ditudan eta gero irrazionala hiperbola bidez. Ariketa guzti honen bidez, bai irakasleak ematen dituen azalpenak eta bai ariketen bidez ikasleek ikasi egiten dute GeoGebra zelan erabiltzen den, erraztasuna hartzen dute eta horrela edozein funtzio aztertu dezakete. Gainera, abantaila badaukagu, gehilan iPada erabiltzen dutenez, oso erraza da ikasleak tresna hau eskura eukinez ariketa horiek burutzea eta baita ere aldakuntzak egiten joan alizatea. Eta gainera guztiz erlazionatzen dituzte bai funtzioak eta grafikak eta bakoitzaren berezitasunak ikusten dituzte eta hobetzen doaz. Gainera, irakaslearentzat ere oso erraza da ikasleen eskura GeoGebra kuaderno hau ipintzea. Zeren Classroomeko estek baten bidez ikasleek eskura daukate bai plataforma eta egin aldituztena da bai beraien ikutzen egiten dituzten ekintzen bidez aldatu eta ondorioak atera ere. Gelan praktikara eraman ondoren, konturatu naiz ikasleak erraztasun hartu dutela eta ondorio batzutara iristen direla. Eta ondorio horiek dira, zuzen batean m berdin 0 jarriz horizontala dela. Edo parabolaren kurbadura aldatuz orientazioa aldatzen dela. Edo parabolaren eta karratuaren koefiziente 0 jarriz zuzen bat bihurtzen dela. Erroak eremu ezberdinak dituztela. Beraz, esan behar badaukat bukatzeko oso esperientzia ona izan dela ikasleentzat eta baita irakaslearentzat ere. Zeren tresna erraz baten bidez, ikasleak inplikatuta sentitzen dira, lan egiten dute eta bere kabuz ikasten doaz.